ez dakit zer egin lasaitzeko. Zeko eta atzera helburua adierazteko. Aupa lagun, zer moduz? Gaur, gauzak zein helbururekin egiten dituzun adieraziko duzu. Barkatu, Mugikorrean abisu bat daukat. Gauzak ez ahazteko jartzen ditut abisuak. Gaur arratsaldean posta bulegora joan behar dut pakete bat jasotzera. Ea ez zaidan ahazten. Zuk ere telefonoa erabiltzen duzu horrelako kontu ez gogoratzeko? Ikusi bideo zati hau. Hanek azterketa bat dauka, eta ez daki zer egin lasaitzeko. Bai, badakit, baina bihar gogoratzen ez banaiz zer. Ez da halakorik gertatuko, lasai. Tentsio honekin zoratu egingo naiz. Ez dakit zer egin lasaitzeko. Nik bai. Badakizue, zertarako edota zertara galderei erantzuten diegunean, helburua adierazten ari garela. Egitura, hau da. Aditz izena, ze, gehi, ko atzizkia. Horrek, zeko forma ematen du. Adibide batzuk ikusiko ditugu. Lasaitzeko, kirol pixka bat egiten dut. Zertarako egiten dut kirola, zein helbururekin, lasaitzeko. Beste adibide pare bat. Apunteak buruz ikasteko, laburpenak egiten ditut. Gauzak ez ahazteko, agenda erabiltzen dut. Gogoratu aditzaren amaierak adieraziko duela, zeko ala teko erabili. Bestetik, mugimendua adierazten duten aditzekin, helburua ere adierazten dugu zera atzizkiarekin. Zertara galderari erantzuten zaio zera atzizkia erabiltzen dugunean. Adibidez, ura, edatera noa, iturri horretara. Joan aditza da noa eta mugimendua adierazten du. Zertara noa, zein helbururekin noa iturri horretara. Ura edatera noa. Beste adibide bat. Nire ikaskide gehienak liburutegira joaten dira ikastera. Eta azken adibidea ezezkoan. Klasearen ondoren ez gara joaten kafea hartzera. Gogoratu, hemen ere aditzaren amaierak adieraziko duela zera ala tera erabili. Aukeratu. Helburuzko esaldi hauetan zein erabili behar dugu? Zeko edo zera? Lasaitzeko kirol pixka bat egiten dut. Apunteak buruz ikasteko laburpenak egiten ditut. Zertara galderari erantzuten badiote esaldi hauek, zein atzizki jarriko dugu? Ura edatera noa iturri horretara. Nire ikaskide gehienak liburutegira joaten dira ikastera. Klasearen ondoren ez gara joaten kafea hartzera. Helburua adierazteko, zertarako galderari erantzuteko, zeko atzizkia erabiltzen dugu. Helburua adierazteko, mugimendua adierazten duten aditzekin, zertara galderari erantzuteko, zera atzizkia. Aio, laster arte!